Eibarko udalak bat egingo du aurten ere mugikortasunaren Europako astearekin. Zure osasunaren alde, mugi zaitez modu jasangarrian, lelopean, hainbat jarduera egingo dira irailean zehar eibartarron mugikortasun iraunkorragoa bultzatzeko helburuarekin. Irailaren 14an asteartea eta Masaian osteguna, Arrateko bidearen alboko Itzioko parkeak Nordic Walking bataioa hartuko du, goizeko 10:00 11:30 eta arratsaldeko 6:00 7:30. Karoli El Hombre Rueda txerringa ikuskizunaren txanda helduko da irailaren 17an. Errabal plazia gune kultural berrian ikusi ahal izango da 6:00 7:00. Sarrerak doan izango dira, baina aldez aurretik hartu beharko dira Koliseoko lehiatilan, astelehen eta ostiraletan 5:00 7:30 edo Kutxabanken plataforman. Irailaren 18an larunbata Nordic Walking mendi martxa bat egingo da. Untzagan hasiko da 9:30 10 kilometroko ibilbidea eta Amaina, Xoxola, Arrajola, Pagaegia Beletxe, Mandiola Azpikoa, Nagiorbe eta Estazinotik pasatuko dira parte hartzaileak Untzagara itzuli aurretik. Gutxienez 6 pertsona bildu beharko dira jarduera egin ahal izateko eta gehienez 30 ahal izango dute izena eman. Irailaren 18an ere, bizikleten bigarren eskuko azoka eta konponketa tailerra egingo da Untzagan 10:30 ordu bietara. Jarduera nagoen gandik, ni datorren zapatuko jardunaldia azpimarratuko nuke, hemen Untzagan bertan bigarren eskuko bizikleten azokia eta konponketaren tailerra ospatuko dugu, eta bigarrena nik esango nuke Nordic Walking martxa hemen zapatuen bertan. Azokan parte hartzea doakoa da, baina aurretik 943 67024 telefonora deitu behar da bizikletak lagatzeko hitzordua adosteko. Irailaren 22a bestetik autorik gabeko eguna izango da, eta garraio publikoaren erabilera bultzatzeko asmoarekin Udalbusa Eibarko herri barruko autobus zerbitzua doan izango da. Antolatutako azken jarduera, irailaren 24an egingo dena, ibilixan ibilaldi osasungarria da. Paseo bada, armozu osasuntsu batez eta ariketa terapeutikoen proposamen batez aberastuta. 9:30 hasiko da Toribio Etxebarriako ambulatorioko plazatxoan. Azken jarduera honetan eta Nordic Walking bataioan eta martxan parte hartzeko ezinbestekoa da izena aurretik ematea 943 70 telefonoan edo ingurumena abildua eibar.eus helbidean, mezuaren gaia izen ematea MEA 2021 jarriz. Izena, abizenak, telefonoa, emaila eta jardueraren data eta ordua zehaztu behar dira. Guretako, niretako bentsat, helburu importantienetarikoak bidira, bata da herritarren artean mugikortasun jasangarria sustatzea, eta bigarrena berrerabilpena erabiltzea, berrerabilpena sustatzea. Eta espero dut jarduere onarpen ona izatea parte hartzen duten guztientzat. Antolatutako jarduera guztietan segurtasun eta higiene protokoloak ezarriko dira. Askotan beharrezkoa izango da maskara erabiltzea eta kasu guztietan taldeetako pertsona kopurua aldatu ahal izango da pandemiaren bilakaeraren arabera.